Arrasatzen Fagorren? Bai, autobus. Korria bazio dugu, arrasatzen edo Euskal Herriko, eskuratzen duan. Perua, me cago en Dios. Beste lankidea, eskolakidea. Eta bide, moduan? Gora kafi hartzean. Garatzen denbora bat, Mikel edo. Nik ez eta kumeko nina zahatzen. Gatu urrutiatik egin. Nire arazua den, behin nire ustez partida osoa eta nien bibe notzikan nuen. Eta torri da, este es erregado, ez gragatzen hona eta ez gragado. Etxik, nire ustez gragatzen nahi nahi. Nire ustez korruzio ez nahi nahi. Tapi rehabilitazio kamu ez? Estetiko. Gero, hilabete pasatakoan, sei aste pasatakoan, Ziruela, Zagoian erdian zuen, estintantzaz. Hau gukidea, no biharren etxo Oggi arredo. Infatti adesso tutto da una perché la facciamo. Arriva chi è vicino. Discusión.
bihar bazio, kantatzen eta Hiruren artean konpartiu eta hiru zepa. parada. Plazo bertera, norako zea txisko maten ditzea ez, eta baina. Kuarri ja ondeke Dana ematen nahi ez da mierda pute baten pare azteko zateek kontratu bat dut zela. Eta hona izan urte horretan, hau pringando dela hasta aztean. Konvenio mentalen zitza, beha izan dut. Ez. Mínimo de impuestos, pagas,